Eta gaur faktorian gonbidatu dugu Unai Urruzuno, EH Bilduren bozeramailea. Urruzuno jauna, egunon, ongi etorri. Egunon guztioi. Hauteskunde batzuk egin zirenetik hilabete eskasera, eta urrengoetarako ere hilabete falta dela, nahasi xamar nabari dugu giroa eta harremanak alderdi politikoen artean. Hala daude? Bueno, hori nik uste dut badela ezaugarri bat hauteskunde testu inguru guztietan ematen dena, ez? Eta zuk esan bezala, ja badaramagu kanpaina batean, ba, ja hilabete batzuk eta bukatu zelakoan, ba, beste kanpaina baten ez atarian kokatu gara automatikoki. Orduan giro nahasi hori edo, ba, bueno, nik garrantzia gehiagorik eman gabe, ba, bizkau kokatuko nuke, ba, horretan, ez, hauteskundeetan gertatzen den horren logikan. Azken orduotan zer esan eman duen plazetako bat izan da Bermeo. Asier Larrauriren dimisioaren ondoren, ikusten duzue, alkatetza EH Bilduren eskutik galtzeko arriskuan? Ez dut uste horrela izan behar denik edo eta zantzurik egon behar denik hori pentsatzeko. Horre Bermeon beste herri hainbat herrietan bezala. Akordio politiko bat dago, ez? Edukien baitako akordio bat eta horren arabera, ba, gero, ba, bueno, hainbat ardura edo hainbat karguren banaketari dagokion akordio politiko bat ere, ez? Eta akordio horretan argi eta garbi adierazten da alkatetza nori dagokion, lehen alkate ordea nori dagokion eta bigarren alkate ordea nori dagokion. Orduan, ba, bueno, zentzu horretan akordio politikoa gauzatuz gero alkatetzak Euskal Herria Bildurenak izaten jarraituko luke. Momentu honetan alkateak dimisioa eman duen momentuan, eta bueno, igual aprobetsatu nahiko nuke ere berarekiko, ba, bueno, elkartasun keinu bat edo berak egin duen keinuaren aitortza bat egiteko ere, ez delako erraza izan behar eta badakidalako momentu honetan Asier bera, ba, bueno, gaizki pasatzen ari dela, baina bueno, hori gertatzen den gertatu den momentuan, ba, lehen alkate ordeari dagokio trantsizio epe hau. Ba, bueno, alkate karguak hartzea, baina da alkatea izendatu bitarteko epe horretan, ez? Eta gero ez daukat inolako zalantzarik, ba, bueno, hori Euskal Herria Bilduren ba, bueno, ardurapean dagoen kargu bat izaten jarraitu beharko duela. Guzaneko plataformatik esaten dutena da, behin Larraurik dimisioa emanda, beraiei dagokiela alkatetzari eustea. Aipatu duzun akordio politiko hori dokumentu batean islatuta dago, dokumentu horretan alderdien izenez gain hautagaien izenak ere ageri dira, bakoitzak zer hartu behar duen esateko, edo soilik alderdien izenak ageri dira. Egiten dena da, nik, eta, bueno, nik aitortuko dut, nik neuk ez dut irakurri dokumentua bera, baina, bueno, niri, bueno, esan didaten ez, edo, bueno, eta hala da, dagoen akordioa da, eduki batzuen baitakoa, Berme hori dagozkion, ba, bueno, erronka batzuk jasotzen dituena, eta horren araberako kargu banaketa bat egiten da. Eta esaten da, alkate kargua EH Bilduri dagokiola, lehen alkate ordearena Gusan plataformari, eta bigarren alkate ordea berriro ere Euskal Herria Bilduri. Eta nik uste dut akordioak berez horrela egiten direla, ez? Eta ez dakit ulertzen ez duenarentzat, ez dakit igual beste adibide bat jarri dezaket, ez? Urkullu lehendakariak gaur dimisioa emango balu, eta ez diot alkoholemiaren gatik, edozein arrazoiren gatik dimisioa emango balu, lehendakaritza Idoia Mendiaren esku geratuko litzateke? Ez. Hori guztiok ulertzen dugu, ez? Hor, lehen dakari ordea Erkoreka litzateke. Bueno, ba, ez? Ba, orduan. Uste dugu, osea, gauza logikoak egin behar direla, eta logikak nik uste dut hori agintzen duela momentu honetan ere. Ez dut uste, inor jarriko denik, egoera hau baliatu nahian, ba, bueno, ez dago kion, ba, bueno, kargu bat hartzeko pesquisan, ez? Planteatu dituzuen proiektuak aurrera ateratzeko, ezkerreko ikuspegi batetik egindako gobernagarritasun akordioa da, Guzanekin Bermeon egindako hori. Guzanek planteatzen baldin badu, beraiek mantendu behar dutela alkatzetza, beraiek eutxi nahi diotela, EH Bildu preslegoke hori emateko, EAJ-aren alkatetza basaiesteko?
Ez dakit, eta bueno, ez noa inolako baieztapenik egitera, igual gauza asko aurreratzea litzatekeelako eta niri ere ez dago kidalako, ez? Kontu hauek herrian bertan akordioa herrian bertan sustatu zen, herrian bertan sukaldatu zen eta ni gustu dute aurrerakoa ere bertan egin beharko dela eta bertako realitateak eta bertan, ba bueno, ez, gertatzen ari den guztia kontutan hartuta, baina bueno, berriro diot, ez dugu uste Bermeon gertatutakoak kulebroi batetarako eman beharko lukeenik. Guztiok dakigu zergatik eman den dimisioa eta dimisio horrek automatikoki eskatzen du beste alkate baten izendapen bat eta danik horretan utziko nuke. Larrauriren dimisio hori buruzuk elkartasuna adierazi diozu. Dimisio onartzerakoan izan da zalantzarik. Badirelako iristen diotenak langa oso goian jartzen dela. Eta antzeko beste kasu batzuetan ez dela dimisiorik izan. Bueno, Euskal Herria Bilduko hautetsiek kode etiko bat sinatzen dute. Nez, hauteskundetara joan aurretik eta Asier Larraurik eman du kode etiko horren arabera. Beste batzuetan ez da ematen, beste alderdi batzuetan ez da ematen, ez? Eta halako kasuak ikusi ditugu, ez? Azken urte hauetan eta ikusi ditugu hau baino kasu askoz eta askoz larriagoak, ez? Hemen Euskadin egon da korrupzio trama izugarrizko bat eta handik eta 13 urtera arduradun horiek oraindik soldata publikoak kobratzen jarraitu izan dute, ez? Baina bueno, guk uste dugu hau badela ere Euskal Herria Bilduren beste bereizgarri bat, ez? Eta badugula kode etiko bat eta baditugula ere printzipio etiko batzuk eta bueno, batzuentzat igual gehiagizkoa izan daiteke, ulertzen dut, baina bueno, printzipio etiko horiei atxekituta hartzen diren erabakiak eta berriro dio eta Asier Larraurik hartu duen erabakia da berak aurretiaz sinatutako kode etikoaren araberakoa. Udalen osaketan Labastidan egonda azken egun hauetan beste puntu berobetako bat, zuek hirugarren indar izan da EAJ-taren hautagaiari, alegia bigarrenari botuak emateko prezeundeten, Peperen alkatetza eragozteko, baina azkenean Pepek lortu du alkatetza, EAJ-ak hautagairik aurkeztu ez, eta haren izenean aurkeztutako zinegotziek abstentziora jo ondoren. Baina zinegotzi horiek alderdiarekin haserre daude, eta haien irizpideak ez dituztela jarraituko esan dute. Legealdi hau birplanteatu daiteke, Labastidan, alegia, zentsura mozio baterako biderik edo aleginik egingo duzue, Peperen alkatetza hori bertan bera gera dadin? Bueno, hori ere bizka bat Bermeokoaren logika berean, ez? Osea, aztertu beharko da herrian bertan ematen den realitatea, herrian bertan ezabaltzen diren aukerak zeintzuk izan daitezkeen eta horren arabera ikusiko da. Egia esan, ez da posible izan EAJ-ak bere hautagaitza aurkeztea, bat dimisioa eman zuenak, zerrenda buruak eman duen moduengatik, eta legeak, ba bueno, ez du baimentzen gerora beste, bueno, zerrenda burua ez den beste hautagaitzarik aurkesterik, baina, bueno, zuk diozun bezala, orain, bueno, lau urtetan zehar, ba bueno, beste agertoki bat zabalduko da, eta agertoki horren arabera, ba, bueno, ikusiko dugu ze aukera egon daitekeen horretarako. Aterik itxi gabe beraz zentsura mozio bati. Ez dakit, berriro diot, ez dakit Labastidan ese termineutan hitz egiten ari diren, ez dakit Arabako gure mai politikoan honetaz zertaz hitz egiten ari diren, eta berriro diot, nahiago dut bai ez tapenik ez egin, eta ez errez aurreratzea zentzu horretan, baina bueno, agertokia esan bezala beste bada. Maiatzaren 28ko hauteskundeen ondoren zinegotzi gehien eta alkatetza gehien dituzuen indar politikoa zarete, eta horren mailako ordezkaritza eskatu duzue hainbat erakundetan, tartean Eudelen. Horrek esan nahi du EH Bildu nahi lukela Eudeleko presidentzia eduki? Dauden zenbakien arabera eta horiek ere ja ikusi beharko dira definitiboak zeintzuk diren, baina nik uste dut momentu honetan EAJ-ak, naiz eta oso parekatuak izan ordezkaritza EAJ eta EH Bilduren arteko ordezkaritzak, nahiko edo oso parekatuak izan Eudelen, EAJ-ak gehiengoa
gehiengoa duela, oso oso gutxigatik, badakite Gipuzkoako territorialean adibidez guk bikoiztu egiten dizkiogula ordezkaritzak, baina hiru herrialdak kontutan izanda ez. Bai esan nahi dut, eudeleko ordezkaritzak ez direla botuen araberakoak, baizik eta alkatetzen araberakoak, ez? Bakoitzak dituen alkatetzen araberakoak, eta bai esan nahi dut zentzu horretan, herritarrek bozkatu bezala, bai Gasteiz eta bai Durangoko alkatetzak Euskal Herria Bildurenak izango balira, Euskal Herria Bilduk izango lukeela eudelen gehiengoa ere. Ez? Eta horrek ere igual beste pista bat ematen du, beste bat, ez bakarra eta ez definitua behar bada, baina beste pista bat ematen du, ulertzeko zergatik gertatu den gertatutakoa bai Durangon eta bai bai Gasteizen. Alkatetza horiek, herritarrek bozkatu bezala Euskal Herria Bildurenak izango balira, EAJak eudeleko presidentzia ere galdu egingo luke. Atzo Andoni Ortuzarrek esaten zuena zen, ez dela zilegi esatea Durangon edota Gasteizen gertatu dela gertatu dena ez da gola ondo, eta aldi berean Bermeon EAJak hiru zinegotzi gehiago izan da, EH Bildu bigarren indarra izan da alkatetza lortzea. Toki baina, batzuetan eskatzen dena besteetan aplikatzea. Bai, baina horrek eskatzen du eztabaida zein den behingoz finkatzea, ez? Eta guk hauteskunde gauetik urrengo egunetan ere saiatu izan gara argi eta garbi adierazten zein den eztabaida. Eta eztabaida ez da. Ez da ea legitimoa den edo ea zilegi den lehen indar bozkatuenarekiko beste aliantza batzuk bilatzea. Baizik eta zeinekin bilatzen den eta zertarako bilatzen den. Euskal Herria Bilduk egin dituen aliantza guztiak izan dira plataforma independienteekin edo eta beste ezkerreko gobernu alderdi batzuekin. Eta izan da, gehienetan ere, Euskal Herria Bilduk, berak, alkatetza, erdi azteko, baina norekin eta zertarako. Eta gu hori argi adierazi dugu. Aldiz, EAJak, eta eztabaida horiekin nolabait saihestu nahi du, edo diskutatu nahi du, EAJak egiten ari da akordio eta aliantzak alderdi popularrarekin. Alderdi popularrarekin. Hemen elementu berri bat sartu da hauteskunde hauetan. Eta da, orain arte EAJari nahikoa zitzaion PSRekin aliantzak egitea gehiangoak erdiesteko. Oraingoan ez da nahikoa izan. Beste aktore bat sartu behar izan dute ekuaziora. Zein da aktore hori? Alderdi popularra. Eta alderdi popularra, adibidez entzun dugu, ez? Egun hauetan Feijoren adierazpenak zeintzuk izan diren, entzun izan genuen ere Carlos Iturgaizen adierazpenak zeintzuk izan ziren esan zuenean, beraiek larun bat honetan, ekintza patriotiko bat egitera doazela Euskal Herria Bilduri alkatetzak kentzeko, ekintza patriotiko bat, ez? Eta EAJ horretaz baliatu da. EAJak egin du alderdi popularra residualitatetik, marginalitatetik, erreskatatu eta eman nolabaiteko, herritarrek aitortu ez dioten, nolabaiteko utilitate bat aitortu, eman, zertarako Euskal Herria Bilduri alkatetzak eta beste ardura batzuk kentzeko. Helburu bakar horrekin, hori egindu EAJak. Beraz, eztabaida ez da ea alderdi bozkatuenarekiko bestelako aliantzarik edo gehiengorik artikulatu daiteken. Noski egin daitekeela, baina norekin. Eta guzti honekin zer eta bukatzeko, guzti honekin zer lortu du EAJak? Zer lortu du EAJak guzti honekin? Lortu duena da uztaileko hauteskundeen atarian alderdi popularra zuritzea eta alderdi popularra indartzea. Bai Euskal Herrian eta bai estatuan. Eta hori da azaldu behar dutena, ea hori zergatik egin duten. Punto. Ortuzarrek argi dioena da, alderdi popularrarekin ez dutela akordiorik egin, gertatu dena izan dela, eurek hautagaitzak aurkeztu dituztela, eta alderdi popularrak nahi izan duela horri babestea atzetik hitz egin gabe. Eta Labastidan zergatik ez dute aurkeztu hautagaitzarik. Edo eta zer gertatuko da Gipuzkoako batzar nagusien eraketan. Hemen, nik uste dut, bakoitzak egin dezakeela egin behar duena.
baina gero azaldu behar duela hori zergatik egiten duen. Eta ez baldin badu nahi azaldu, ez dezala azaldu, baina ez dezala jendea tontotzat hartu. Hemen badago akordio bat alderdi popularrarekin, eta uste dut ez diot nik. Hori alderdi popularreko eledunek argi eta garbi izan dute, eta uste dut etxe honetako mikrofonoetan ere ala adierazi dutela. Gipuzkoan, galdutzat ematen duzu, aldundia gidatzeko aukera? Ikusiko dugu. Triplete hori, ez? Triplete hori artikulatzen baldin bada, ba, galdu egingo dugu. Baina hori da, Euskal Herria Bildu aldun nagusiaren kargua ez lortzeko alderdi popularra jokuan sartu behar da. Hori egingo dute? Ikusiko dugu. Alderdi Popularreko Gipuzkoako zerrendaburuak Mikel Lezamak mikrofono horretan bertan esan zuen eurek baiezkoa emateko EAJPSE-ri gobernuan sartu nahi zutela eta gainera esan zuen marragorria zela. Ez dator oso bat hori gerora Alderdi Popularreko beste buruzagi batzuk esan dutenarekin iruditzen zaizu Gipuzkoako Alderdi Popularraren borondatea bat dela eta agian beste zerbait egitera bultzatuko dituztela ba, Euskadi mailako Alderdi Popularratik edo Estatu mailakotik? Bai, bueno, hori ere alderdi batzuen artean, ba, nahiko ohikoa izaten ari da, ez? Baina, bueno, horre etxe barrugan eta egon daitezkeen, ez dakit, tirabira edo kontra esanetatik haratago, nik uste dut elementua lehen apuntatzen nuela dela. Eta da, orain arte, PSE-rekin akordioak egitea nahikoa zitzaionea jotari, oraingoan ez, eta inolako zailtasun politiko etikorik gabe, ba, PP sartu dute ekuazioan, eta PP-ri eman diote, ba, herritarrek aitortu ez dioten egiteko bat. Helburu bakar batekin, Euskal Herria Bildu botore eguneetatik kentzea. Iruditzen zaizue Pedro Sánchez damututa dagoela legealdi honetan hainbat lege aurrera ateratzeko zuen babesa bilatu izanarekin? Damututa ez dut uste egongo denik, ze bestela zuen lege horiek ateratzerik izango. Baina distantzia bat bain markatu nahi izan duzuekiko, argi utziaz ez dela gobernagarritasun akordiorik izan, puntualak izan direla akordioak. Baina hori egia da, Baina hori egia da. Ez da gobernagarritasun akordiorik egon, eta puntualak izan dira egin ditugun akordioak. Eta gogoratu behar dut, legealdi honetako proiektu izarrak zirenak edo, ez? Beraien hauteskunde programari erreparatuta, erreforma laborala, mozale legea, ba guk gure kontrakotasuna adierazi genuela lege horietan, beraz egia da gobernagarritasun akordiorik egon ez denik eta Euskal Herria Bilduk Madrilen baiezkoa bozkatu duenean izan dela, ikusten genuelako mai gainean jartzen ari ziren edukiak herritarrentzat, bai Euskal Herritarrentzat eta zentzu berean ere estatuko herritarrentzat komenigarriak zirela eta horretara jo dugu datorren legealdiari begira guk Euskal Herria Bildutik Sánchezi edo Eskerraren esparru horretan eratu daitekeen gobernu horri ba esango diogu orain dela lau urte esan geniona, baldin eta aurkezten duten programa guretzat egokia baldin bada. Guk bere garaian esan geniona da, bete ezazue zuek hauteskundetarako proposatu duzuen programa, zuen programa. Eta horrela nahi baldin baduzue, ba, gure babesa egongo da, besterik gabe. Nola baldintzatuko du Sánchezen jarrera honek zuek Nafarroan Txibite presidente egiteko hartuko duzuen jarrera. Azken ordu hauetan, alderdi sozialistatik esan duten arren esate baterako Iruñeko udalerako ez dutela eurek UPN babestuko, ez Aziron babestuko, baina UPN ere ez euren hautagaia babestuko zutela, Sánchezek oso argi esan du, UPN-eri eman diola alkatetza alderdi sozialistak. Ikusita hauteskunde ondorenean Txibite presidente egiteko zuen premia egongo litzatekela, besterik ez baldin bada abstentzio batekin, horrek Sánchezen jarrera, horrek zuen jarrera baldintzatuko du nolabait?
Guk, bueno, ez dugu lertzen, ez azken, egunotan, bai Sánchezen ahotik, bai Patxi Lópezen ahotik, bueno, haineko ando zerenak ez ditugu lertzen ez orain ez inoiz, baina ni bizka bat, ez da, eta txekituko naiz, ba, 28 gauean bertan edo horrengo egunetan esan genuenarekin. Iruñan aldaketarako nahi bat adierazi dute hautestontziek. Eta aldaketa nahi horri alderdi sozialistak Nafarroakoak entzungor egin dio. Baina aldiz, Nafar parlamenturako esan dena guk oso kontutan hartu dugu. Eta guk esan genuen, guk, ba, bueno, logika horretan arituko gara datozen egunetan eta erabakiak hartu behar diren momentu horretan. Guk argi daukagu indar progresisten artean Nafarroako parlamentua gidatzeko ardura hautestontziek txibitean deari eman diotela. Orduan guk ez dugu, bueno, beste logika bat ere mai gainean jartzen eta bueno, eta horren arabera ekingo diogu hartu behar diren erabakietan. Erabakiak Nafarroan Iruñean hartuko direla uste duzu? EH Bildurenak? Ez, alderdi sozialistari dagozkionak, txibiteri dagozkionak. Bueno, hori alderdi sozialistaren beste klasikoetako bat izan da historian zehar ere, ez? Eta ikusi dugu zentzu horretan, Nafarroa bera, estatu hausi bat den momentuan, Nafarroa baino, ba, beste leku batzuetan hartu direla erabaki batzuk. Ez dakit, non hartuko diren. Kontua da, orain, bai hauteskunde, Espainiako hauteskunde orokorrak, eta Nafarroako parlamentuaren eraketa, ba, denboretan, ia bate egingo dutela, ez? Eta orduan, zalantzarik ez dago, batak besteare ekin ere, ba bueno, osea, elkarre zerikusia izango dutela. Nola hartu duzu, Núñez Feijok esan izana baldin eta bera gobernura iristen baldin bada, zuek babestu duzuen dekretu oro berrikusi eta bertan bera utziko duela? Bueno, argitu dezal, zer egitera dijoan. Atzo Arnaldo Otegik berak esaten zuen, pentsioak jeitsiko ditu. Adibidez, pentsioak jeitsiko ditu. Edo Euskal Herria Bilduk hartu dituen, edo Euskal Herria Bilduri esker aprobatu diren hainbat lege indargabetuko ditu, pila bat izan dira, pila bat lege, pila bat dekretu, pila bat akordio egon dira, guztiak ere uste dugu herritarren bizi baldintza hobetzera etorri direla, ba, bueno, ba, azal dezala, argitu dezala, eta gero presidentzia lortzen baldin badu, ba, bueno, ikusiko dugu zerekin aurkituko garen. Itxura guztia dauka, kanpaina honetan ere, EH Bilduren izena, edo EH Bildu, itzetik hortzera erabiliko dutela beste alderdi politikoek, elkarren arteko liskarrerako, baina EH Bildurekiko harremanak normalizatuak ez izatearen ardura soilik besteengan dago, EH Bilduk birpentsatu behar du zerbait. Baina ni ez nago bado, ze esatean Euskal Herria Bildurekiko harremanak ez daudenik normalizatuak. Eta berriro diot, erreparatu dizaiok egu, Madrilen laburtetan gertatu denari, Nafarroan laburtetan gertatu denari, edo Gasteizko Parlamentuan laburtetan gertatu denari. Guk EAen, 2000 eta orain dela bi urte edo, aurrekontu batzuk aprobatu genizkion EAJ-ari, Nafarroan zerresanik ez, Madrilen zerresanik ez, nik uste dut bukatu behar dela behingoz, bueno, Arnaldo Otegik ere esan zuen, ez, noiz bukatzen da jolastordua. Ba, nik uste dut oraindik jolastorduan ari garela. Ezin dena da, Euskal Herria Bildurekiko nolabaiteko beto bat esarri nahi izan, ez? Alegia Euskal Herria Bilduri dagozkion ardurak ez aitortzeko, baina aldi berean, gero Euskal Herria Bilduren bozkak bai eskatzea besteei ardura horiek eman behar zaienean, edo Txibit Andreak ere esan dezake, ez dugu Euskal Herria Bilduren babesik nahi nire presidentziarako, eta horrela UPN-ek hartuko du presidentzia, esan dezake, nahi baldin badu, baina horretarako badirudi ez dagoela inolako betorik, eta inolako horretan harremanak normalizatuak daude, ez, kasu horretan, ez, direkzio horretan, orduan ikustu dut, Euskal Herria Bildu, hemen lehen indar politiko municipala da Euskal Herria Bildu.
Orduan, distorsio bada, distopia bada, distorsio bada, esatea, Euskal Herria Bildurekiko harremanak ez daudela, norekin ez daude harremanak normalizatuak. Herritarrek gehiengoz Euskal Herria Bildu hautatu dute. Eta hau uste dut importantea dela, kanpainan bertan EAJak erabili duen mezu bat, eta batez ere Gipuzkoan izan da, boskatu niri edo bestela Euskal Herria Bildu etorriko da. Eta jendeak aukeratu Euskal Herria Bildu etortzea. Orduan, esatea, harremanak ez daudela normalizatuak, testu inguru horretan iruditzen zait, nahiko distortzio bat, postureo bat azken batean, ez? Azken kontu bat, Alderdi Popularra jotzen dute inkestak egientzuenek garaile, eta Boxekin batera gobernura iristeko aukera bat egon daiteke, erkidegoa astagotan dagoeneko ikusten ari garen bezala. Eta Boxetik oso era argian, eta Alderdi Popularraren buruzagi batzuren ahotik baitaren zuten ari gara, eskuina gobernura iristen baldin bada EH Bildu legez kanporatzeko aukera. Iruditzen zaizu eztabaida hori badatorrela? Espainiar fasismoa edozertarako gai da. Eta nik uste dut, halako kontuekin, ahalik eta frivolitate gutxienarekin jokatu behar dugula. Badakigu zertarako gai diren. Orduan, nik uste dut, hauteskunde hauek bizka bat, testu inguru horretan ere kokatu behar direla, eta horrek nolabait adierazten duela hauteskunde hauek daukaten garrantzia ere. Gu hauteskunde hauetara alde batetik eskuina, ultraeskuina geratzera joango gara, baina horretaz gain beste helburu batekin ere ekingo diogu, eta da Euskal Herria mapan kokatzera, eta Euskal Herriaren eta Euskal Herritarron interes eta kezkak eta arazoak mai gain politikoan esartzera ere. Orduan bizka bat bi helburu horrekin ekingo diogu hautez hitzordu hori, eta baina diosuna. Ez da txantxetan ibiltzeko momentu bat, historikoa edo une oso garrantzitsua bizitzen ari gara, eta diosun testu inguru edo kontestu horretan aurkitu gaitezke ustaila eta gero, ez? Orduan, guk ere uste dugu zentzu berean jokatu behar dugula. Unai Urruzuno, EH Bilduren bozeramale, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. 9 jo berri dira.